Kaixo denoi, kaixo eta ongitorri datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Batzuek osasun kontuengatik, beste batzuek lehiatzearren edo itxura fisiko onean egotearren. Askotarikoak izan daitezke jendeak kirola egiteko dituen arrazoiak eta zuzen ere, gaurko honetan, kirola egitea izango dugu izpide, gure gaurko saioan. Eta hori beti bezala, datuek, herritarren iritzi eta bizipenek eta dituen analisiek lagunduta egingo dugu. Debagoienean, federatu fitxa gehien dituzten kirolak zeintzuk diren jakingo dugu eta ez dira gutxi. Ez federatuak, ez da kirolak ere. Guztira, 29 kiroletan dago federatuta debagoienean jendea. Egiten duzu kirolik? Bai, korrika, gimnasioan, eta, lehen eskualean egin, eta hoxe. Bai, zaiaketan naiz, astian zihar eta gero asteukeratan bai, kompromisoak hotelako futbolien ibiltzen naizela, asteukeratan behiten dut, bai. Bai, atletismo jo dut. Bai, eskualean jolazten dut aparte, noizbenka gimnasioa etorten ez. Bai, txirrindularitza egunero. Zuk egiten duzu kirolik? Bai, egiten dut kirola, bai. Zein? Korrika, bizikleta, mendixa. Bagoazen lehenengo datu eta kopuruekin esan bezala, debagoinean 29 kirol ezberdinetako federatu fitxak daude eta esan behar da, fitxa horiek kirol elkarte, talde edo klubek egiten dituztela. Guztira, 7.104 federatu fitxa daude gure bailaran, eta ez gara federatutako pertsonez ari, fitxez ari gara, izan ere gerta daiteke pertsona bat kirol batean baino gehiagotan federatuta egotea. 7.000 fitxa pasatxo horietatik, 173 gizonezkoenak dira, eta 127, 1924 zehatzago esan da, emakumezkoenak. Eta zeintzuk diren federatu gehien dituzten kirolak? Sailkapenean lehenengoa mendizaletasuna da, ia 3.500 federatu fitxarekin. Futbola dator gero, ia 900 fitxarekin, eize hirugarren 850 ingururekin. Saskibaloia laugarren 330 ingururekin, eta lehenengo bosten artean dago baita ere, golfa ia 260 federatu fitxarekin. Sailkapenaren bestaldean aldiz, tenisa, neguko kirolak eta piraguismoa topatuko ditugu. Generoaren arabera baina sailkapena aldatu egiten da. Gizonezkoetan zein emakumezkoetan mendizaletasunean dago federatu gehien, baina gizonezkoetan bigarrena eiza den moduan, emakumezkoetan futbola dago. Emakumezkoen sailkapenean gainera 5. postuan igeriketa topatuko dugu. Eta adi kirol horri izan ere, igeriketan, gimnasian, voleibolean eta hipikan 4 kirol horietan bakarrik, gehiago dira emakumezkoen federatu fitxak gizonezkoenak baino. Eta hori horrela, goazen berriro ere kalera. Kirol batzuk oraindik ere genero batekin edo bestarekin lotzen alditugu? Uste oso oraindik be, kirol batzuk genero jakin batzuekin identifikatzen diela? Zagoneke, bai ez, ondiokan hor hobetzeke, baina, poliki, adios futbolian badabitzen emakume gehixau, eskubaloian baita, eta, adios eskubaloian oinatik mentzat neska talde gehixaduz mutia baino, zagoneke, eta, poliki, eta saskibaloian beha urten aloenak betara dau senior mailan emakumezko taldea, así que zentzu hortan ondo. Hombre, bai, batzu, bai, adibidez justo eiza, gehixena mutikotan eruten da. Baina, gero eta desberdintasun hori gero eta gutxiagotzen dauela esango neke. Bai, egisa da, joera geixo dauela indiokan gaur egon bai ez, geixengoan behintzen mutilak eta futbolera geixo apunte jendiala, eta eskubaloia igual geixo dela neskak parte hartzen dagoen kirol bat, baina bai uste poliki hori be aldaketan doiala, eta gero ez da normalagoa dela ikustean neskataldiak asko gaina jaten edo mutiltaldiak be, beti egon da, baina eskubaloira jateko arazorik ez dakola erakutute. Uste oso oraindik be, kirol batzuk genero batekin lotzen diela? Nik uste izet. Hor aldaketarik egon dela edo eta? Nik uste izet. Ez, hor danak ibilideken gauza da eta ez dago horri ningo problemaik. Bueno, sí, no. Gimnasia artística y cosas así sí que... Bai eta ez, uste dut gimnasia artistikoa bezalakoak badauduela emakumeekin lotuta, baina uste dut beste kirol guztietan bi generoetako jendea dagoela. Begiratu ditzagun orain federatuen fitxak herriaren arabera.
Arrasate da federatu fitxa gehien dituen herria 2029 fitxarekin, naiz eta oso gertu duen oinati 2036rekin. Bergarak osatzen du podiuma 1354 federatu fitxarekin. Gogoratu hori bai berriz ere, herri batean dagoen elkarte edo talde kopuruak zerikusi handia duela federatu fitxa kopuruarekin. Esan dugun moduan, mendizaletasuna da bailara mailan behintzat federatu gehien dituen kirola, baina fokua herrietan jartzen badugu, ez da gauza bera gertatzen guztietan. Antzolan eta Eskoriatzan eizak du federatu gehien. Herri bakoitzeko federatu gehien dituen bigarren kirola zein den aztertuta, bitxikeriak ere ikusiko ditugu. Futbola da orokorrean nagusi baina oinatin, golf zelaia duen bailarako herri bakarrean, golfa da bigarrena eta Eskoriatzan mendizaletasuna. Elgetan aldiz, mendizaletasunak ditu bakarrik federatu fitxak. Horrek ez du esan nahi, ez dagoenik Elgetarik beste herriren bateko talderen batean federatuta. Eta heldu zaigu gaurko adituaren atea jotzeko garaia, osasunaren, jarduera fisikoaren eta kirolaren alderdi ezberdinak lantzen dituen Atlon Kooperatibako Leire Juan Beltz da bera, jarduera fisikoaren eta kirolaren orientatzailea. Eta hauxe esan digu federatuen fitxen inguruan. Orokorrean euskal gizartean beti egon dela mendizaletasuna nahiko errotuta, eta egia da igual pandemia azkeroztik edola bai egon dela igoera bat edo boom bat pixkatez, mendizaletasuna inguruan bai mendilasterketak, bai eskia, bai trekking moduko ibilaldiak. Nik uste mendizaletasuna dela jarduera bat komeni dela federatua egotea. Hau da, nik uste mendian pixkat jarraipen batekin edo pixkat serioago ibiltzen den jendea orokorrean bai federatzen dela, kontzientziatu dagoela horretarako, hau da, mendikuntan eskintze bat iten badaizu, komeni zaizu federatua egotea, eta igual asfaltoan korrika ibitzeakin, ez ez zertan. Eta, gero futbola 3. postuan egoteak, ez gehiago garritu, egia esan futbola saskibarroia beti dia kirolak beti dituztenak federatu kopura handia, eta nik uste horrek behintzat hola jarraituko duena etorkizun hurbilean behintzat. Gehien harritu itena federatu kopuru hontatik izan da igual eiza. Egia da, bigarren postuan egotiak bastante harritu dit, bastante txokatu dit. Egia da, nik ez dino ezin eiza, ez dakat inguruan inora izain du nik. Orduan, daztere jarduera bat oso urpegatzen zaitena, orduan, bigarren postu batean aurkitzeak txokatu dit. Kirol ezberdinak urteekin izan duten bilakaeraren inguruan bestalde, ondorengo hau kontatu digu. Mendilasterketek eta arraniak orokorrean korri egiteak bai, azken urteetan kriston goraka eduki du, azkenean gaur egun lasterketan eta horrela apuntatzeko dala gerra. Azkenean kriston demanda dago, orduan bai, korrika lasterketek bai mendian, bai asfaltoan, horiek bai egin dute kriston goraka da, eta gero nik uste bai, asko entzun dela, indar ariketa ditu garrantziaz, ez? Nik uste orain ere oso modan jarri dela Hyroxak, Crossfitak, pixkat entrenamendu funtzional moduko hauek ez, pixkat hori kombinatzutela igual pixkat, lan aerobikoa indar lanarekin. Eta nik uste hori, gimnasio mundu horrek igual bai, eukizula duela urte batzuk igual gorrakadak, gimnasioak, crossfitak, Hyroxak, eta gero bakarkako kiroletan korrika eta atletismoak orokorrean, bizikletan bai, horre igual gehiago emakumeak, zesena duela urte batzuk bizikleta egiten zen, txerren leitza, baina batez ere denak gizonak ziren, gaur egun emakumeak ere hasi geha, bertan, eta nik uste, ez nuke jakingo esaten, ze kirolek egin duen bera. Kirola egitea zeinen zabalduta dagoen jakiteko beste pista bat, gure herrietako kiroldegietako aboratu kopuruak dira. Debagoieneko 5 udal kiroldegietan denera 18.768 abonatu daude. Horietatik 152 gizonezkoak dira eta 148 emakumezkoak. Aramaion ere badute kiroldegia, baina ez dute abonaturik, edozein herritarrek erabili dezakelako ordutegiaren barruan. Horregatik, ez dugu Aramaio ondorengo zerrendan sartu. Ikusten ari zareten taulan bestalde, abonatuak herrika nola banatzen diren ikusiko duzue. Kiroldegian abonatuta dauden arrasatarrak 4.800 inguru dira. Bergararrak ia 4.450. Oñatiarrak 4.168. Aretxabaletarrak 3.500 pasatxo eta Eskoriatzarrak 1.669. Antzula, Elgeta eta Leintz Gatzagaren kasuak bereziak dira. Herri horietan ez dago kiroldegirik, baina esaterako Bergarako kiroldegian 71 Elgetar eta 75 Antzolar daude abonatuta. Eta Eskoriatzako Manuel Muñoz kiroldegian 26 Gatzagar.
Datu horiek perspektiba apur batekin ikusteko alderatu ditzagun 5 herrietako kiroldegia duten 5 herrietako abonatu kopuruak eta herri horietako biztanleria. Hala, Aretxabaletan ia herritarren erdia dago kiroldegian abonatuta. Eskoriatzan ia 140, Oñatin 136, Bergaran 130 eta Arrasaten herritarren 122. Eta egin dezagun orain, beste alderaketa bat kasu honetan, federatu fitxen eta abonatuen artekoa izan ere, generoaren arabera alde nabarmena dago bataren eta bestearen artean. Esan dugun moduan, federatu fitxa kopuruaren 127 da emakumezkoena. Kiroldegietako abonatuen kasuan baina, 158 da emakumezkoa. Alde nabarmena esan bezala, bi kopuruen artean. Eta horren inguruko hausnarketa edo irakurketa ere eskatu diogu gure gaurko adituari. Uste dut, duela urte batzuk, bai ikusten zela gehiago ez, kirol federatua edo lehiatzen zen kirola, bai izatea talde kirola, bai bakarka, baina lehia hori, federatu mundu hori, bai zegoela, ez dakit, atxikituago edo gizonezkoetan, ez? Batez ere gizonen lehiatzen zuten, eta igual, emakumeak gehiago ziren, baien kabuz jun kiroldegira, baien kabuz entrenatu, edo igual, klase gidatuen batera, edo ez zainbeste lehiatzera. Eta nik uste gaur pixkanaka zorionez aidera hori aldatzen, eta emakumeak bai aidiala geruzta gehiago sartzen pixka da mundu hontan talde kiroletan, armanakako kiroletan, ez, baina pixkat lehia mundu hontan, pixkanaka federatu kopurua igo da emakumera, eta nik uste igotzen jarraituko dula. Baina nik uste pixkat arrazoia du dela hori, ez? Azkenean federatu mundua beti lotzen dugula gehiago lehiatzeakin, ez, kompetizioakin, eta igual emakume batzuri, kostatzen zaie pixka bat, ez, baien burua eremu horretan ikustea lehiatzen, eta erosoago daude, baien kabuz egiten, presio gabe, gustatzen zaielako, lasai, eta azkenan kiroldegi eskintzen dute, ez, egin dezakezu jarduera, librea, talde txotan, klasetan, zure kabuz, zigeri, indara, pistina, nik uste hori izan daitekela arrazoia, baina nik uste hori pixkanaka jungo dela aldatzen, da aldatzen, eta nik uste jungo dela pixkanaka hori ere berdintzen. Eta kiroldegi ez ari garela beste galdera bat ere egin diogu Leire Joan Beltzi. Zenbat eragiten du inguruan kirola egiteko azpiegitura, kirola egiteko instalazioak izateak, kirola egitera animatzeko orduan? Nik uste inguruan kirol eskaintza gehiago badakazu, kirol instalazio gehiago baituzu, errestasun gehiago dituzu jarduera fisikoa egiteko. Nik adibidez herrian ez badakat instalakuntzarik eta hartu barret kotxea eta joan behar naiz ondoko herrira jarduera fisikoa egitea, baina deporsi ez zazait asko gustatzen da. Pixkat pereza ematen bait, enez, jongo. Aldiz, etxe azpian baldin badakat bat, baskoz errexago jongo naiz, pereza gutxi emango egit, azkarrago ingo dena da errestasuna. Eta azkenean bai herrian baldin badakazu bakarrikan zentro bat. Eta ni igual baldin naiz, emakume ez dela inoiz landu indar, ez nahi sartu gimnasio batera, eta baldin banoa, eta ikusten dutenak gizonak hor indarpila dela antzen, igual enago komoda eta bukatuko ez juten, baina aldiz, baldin baitut aukera ezberdinak herrian, bat, entrenamendu funtzionala talde txikita, beste bat, emakumeen running taldea, beste bat zentratuago hipertrofian, ez dakit, eskintza ere handiagoa da, baniko handiagoa da, bazkenean, nik ere erraistasun aukikoet, niri gehien egokitzen zaite, nik gustoren nagoen, zentrora juteko edo jarduera aukeratzeko. Eusko Jaurlaritzaren kirol instalazioen erroldaren arabera, gure bailaran kirola egiteko 175 instalazio edo azpiegitura daude. Esan hori bai, kirol instalazio diogunean, horren barruan sartzen direla kiroldegiak, baina baita gimnasioak, bolatokiak, frontoiak edo mendi bilbideak ere. Hala, 175 kirol instalazio debagoienean, horietatik 189 publikoak eta 111 pribatuak. Kirol azpiegitura horiek herrika banatuta Oñati da gehien dituena 56rekin denera. Arrasaten 35 daude eta Bergaran 29. Eta esan, eraberean, Aretxabaletan, Antzuolan, Leintz Gatzagan, Elgetan eta Aramaion, kirol azpiegitura guztiak publikoak direla. Eta kirol azpiegiturez ari garela, hor daude gimnasioak, publikoak zein pribatuak. Uste duzu gero eta joera handixago dagoela gimnasiora juteko? Bai, gero eta gazte jente gehiago faten dala ikusten da, eta, zentzu hortan ondo. Baina, kritikatxo bat botaka dimot, kirolde isaia barri xain jauenetik ja txiki gatu ala, eta
a ber, ze soluzio topaien da baina ondo. Jendia kirola itea ez dut gaizki ikusten. Bai, uste dut behiun nien ez baten, polikirolde gixan okerretan hau jente pila bat ibiltzen da atzaldetan, hori entzun dut, bai ezagunangatik, lagunangatik eta bar. Eta, bueno, bai da joera bat ez, esaten dana, aurreko entzunotzen lankide bat esaten gaur egungo garai bateko elizia esana, ez, faten ziala danak gaur egun gimnasioa bihurtu dela eta jende asko pilaketon dela bertan. Bai, nik uste baietz. Bai, ikusten dana ez jente pila ibiltzen da eta baitxuan ez bai. Sí, también pienso que hay mucha gente que... Bai, uste dut jende asko dabiela gimnasioan. Bizigaren garaiotan indarra lantzea azpimarratzen delako. Bai pertsona nagusietan, bai gazteetan eta baita era guztietako pertsonetan ere. Bai, esango neke baietz, bai, gero eta gehiago igual lantzen da, ez, muskuloko injarra eta batzenean hor makinak hor dauz, eta nik esango neke joera hori gehiago jandala. Nik esango nuke gaur egun bai dagoela geroz eta gazte gehiago gimnasioetan. Egia da askotan gimnasioera sartzeko adina bat izaten dela, eta hortik berako jende asko ikusten da, orokorrean gimnasioetan. Nik dakaten esperientziakin esango nuke leheno etzela hainbeste. Gaur egun, bueno, azkenean sare sozialetan tarrela ikusten denak horre ere gaina handiaka, ez? Pues muskulito asko, indar lana, ez dakize, orduan, bueno, askotan nahi dugu izan ikusten duguna eta azkenean askotan buru gabe, ez? Askotan ikusten da, hori gaztetxoak gimnasiotan egiten, normalen bezala ez dakite zer egin, eta ez dakite nola egin, eta ez dakite ze pixukin egin, eta, bueno, ikusten dira gauza batzuk, pixkat alarmanteak. Orduan bai, esango nuke bai ikusten dela leheno baino jende gazte desente gehiago gimnasioetan. Eta, bueno, esan nahi, eta nahi ondo iruditzen zait gazte aste indarra lantzen, baina leheno esan betena egokituta. Zu igual 16 urte, no, eske gutxi, igual 14 urte baituzu eta ez bazaude bat ere garatua eta hola bat zaude eske igual inbertuz beste ariketa batzuk indarra landu, bai, noski. Baina, bueno, igual beste modu batera. Eta ez Instagramen ikusi dezun bideo batei kopiatuz. Eta gimnasioen eta baita boxen, hau da crossfita egiteko tokien inguruan eskarmentu handia duen lagun batekin izan da oraingo honetan, Izar Ruiz de Austri gure lankida Xabi Azkarate Antzularrarekin hain zuzen ere. Osasuna, kirola, gorputza, danona botan egoten dien gaixak die, eta gaur horren inguruan geixo jakiteko antzolar batekin gaz, bere egunerokoa kirola egiten dutzana, ez, Xabi? Gaixo, zengo duz? Ondo. Bueno, gaur box baten gauz, ez dakixen handako. Zer da box bat? Azkenean entrenatzeko zentro bada. Azkenean, guk libre da hon, espazio libriak erabiltzen dituen zona bat izeten da, eta material ezberdinekin nintzen da entrenamentu bat. Fijatzen bazate ez dago makina asko, orduan emute jau movimentuai importantzia, orduan horreitxik izeten da boxa izeten da gauza zabal bat, nun movimentua importantzia emute jau. Zein da ezberdintasuna box bat eta gimnasio baten artean, ez? Gehien bat hori, ez? Gimnasio baten normalean zentratzen da makinetan, eta hemen gehiago zentratzen da movimentuetan da pertsonetan. Alatabe, gure zentro hau, bai daukaz gimnasio zati bat eta ja box batetik aparte izango litzake, igual ja entrenatzeko zentru integral bat moduan izango litzake, baina bai emute jau gehiago importantzia movimentuai eta pertsoniai behai. Boxetan inguruan hitz egiten dugunean, askotan tokatzen jaku crossfita, ez? Zer da crossfita eta segatik egon da horren modan kirol hori? Crossfita beha izetez da entrenatzeko sistema bat. Azkenean entrenamentu o movimentu funtzional ugari dauzka eta intensitate altuan itzen den entrenamentu bada. Horrek jendeai engantxau izen jau. Azkenean taldean itzen den gauza bada normalian eta taldekide izetia eta taldekide horrekin sufritzen ibiltzia jendeai engantxau izen jau. Talde baten parte izatea da crossfita, egin handi baten. Izetez, aldi bat, bai, esan genke bai, eta askotan tatxau dozko sekta bat kalabe bai, ez, baina, ez da sekta bat, baina badauka hori, taldekide ero, talde ikuspuntu hori bai, sentimentu hori badauka. Osa da, kirola eta komunidadia ustartzen ditxun zeo izan lehike hori crossfita. Bai. Eta hori igual da, jentia engantxetzara eroen dauen... Bai.
ezaugarrietako bat. Nik uste bai, eta guk adibidez komunidade horri importantzia asko emute jau. Zein da hurbiltzen den perfila olako boxetara? Badaue estereotipokin jarraitzen da, ez zein da apur bat? Bueno, oin ni ustez evoluzioa aldatu inda, eta oin egisa esan daneko jendia dauku. Danek, azkenian, helburu ezberdina dauzkan jendia dauku. Osasun helburu daukan jendia, ondo pasatzera etortzen den jentia, errendimentua helburu daukan jentia, edade tarte haundixak. Kirolak ez dauko adinek. Kirolak ez dauko adinek. Ez, hemen dauzku 13 urtetik hasitza, 68 urtera arteko jentia. 13 urtekin esan duzu, ez? Badaue bai beste aldaera bat, jende gaztetxoak initzen dana, zelan funtzionatzen daue kirol erronka horreik edo? Azkenean dauzku klasiak 13-15 urte bitxarteko entzat be bai, eta itxenduna da klasiak eta ariketak eta adaptau, eren mailara. Azkenean, helburua izaten da entrenamentu funtzionala erabiltzia, indarra lantzia, habilidadiak lantzia, resistentzia lantzia, baina ere egokitzuta. Adina esan dugu ez dauela, eta generoai dagokizunez, zelakoa da indar kirol honen mundua, ez? Ba, anitza, eta esango nutzuke oin egisa esan ez dauzkate horrek datuak, baina seguramente neska gehiago dago mutia baino. Zuen zentronetan neska gehiago daz, igual, indala urte batzuk hori ez gauk esango edo, ez dakit, zu badaukotzu perspektiba denporan ziar, ez? Ez zare ontxe hasi kirolan munduen. Ikusi duzu evoluzio bat adibidez generoai dagokizunean kirolen mundu honetan? Nik uste, ni nator azkenean kirolde gizetan itzen duan lehen klasiak eta muten itxuan arlo ezberdinetan, kirolde gizetan bai ikuste zan, adibidez, igual, emakume jende gehiago zeuala, gizonezkoa baino klasietan eta hola, bai pilates, spinningen eta klase gidatuetan eta hola, eta momentuaretan gimnasioetara jute zan gehiago gizonezkoak. Crossfitak eta olako sistemek indabena da popularizau. Popularizau eta ja jende gehiago etortzia erain. Eta ikusi duna eta batez be gazte jendia eta hola, neskei asko engantxau izan jauela. Osa ez dugu orduan perfil konkretu bat bilatzen, ez? Igual estereotipauta egondan mutil gazte handi hori, geroz eta gehiago lausotzen dabil eta badabil... Bai, asko. Bai, azkenian eta gube horren bila juten ga. Eta gure entrenamentuak eta dana, enfokatzeko hori danen bila juten ga. Esan duzu, ez? Ona heldu aurretik zein izan da zure bidea? Ze momentuan zinen kiroletan, lanian? Niri beti gustatu izan kirola. Gero junitzen Leonera ikastera hori, lizentziaturia kirolana, gero Gasteizen bukatu nebala, eta Gasteizen nengoala ja zinitzen arrasaten kirolde gizan lanian, ziena sokorrista, gero ja klasiak emuten spinninekuak eta hola, hortik ja ordu gehiago hartzen, eta gero zinitzen koordinazio lanetan be bai. Gero klasiak emuten, bai harako toki ezberdinetan, baitxa Eurola garaian be bai. Kirolde gizten egoten da eskaintza zabala be bai, ez? Osa, ez zinen dediketan zehozetara zehazki, baizik eta klase ezberdinak emon, orduan ikusi itxosu suposatzen dut aurpegi asko. Pila bat. Ez? Pila bat. Bai, ezingo notzuke kontau. Eta askotan pasatzen hau ezagun nahi jat, Euskalo nundi datorren, hau ezagun nahi jat. Azkenean 20 urte die. 20 urte die klasiak emuten, igual gehitxua hoia, orduan jente pila bat. Zer zengo zinen dela geixen aldatu dana? 20 urte honetan, igarri oso zen duzuna, zelako aldaketia kirola eta osasuna munduan. Ne ustez geixen bat da hori, onda, lehen zan batzu zetozen osasuna mila, eta asko zetozen estetikian bila. Gero, adibidez, hori, lehen esan dutzuetena crossfit eta olako sistema funtzionalekin eta hola, indana da osasunai, funtzionaltasunai eta nire ustez kirola itzen ondo pasatziai importantzia emun jako, eta oin ikusten da berriz, batez be gaztetan, eta sare sozialen errua itxipe bai, berriz hasi dela emuten importantzia estetika puntu horri, batez be mutil gaztietan. Gorputzari kultua, ez? Osa, askotan Bai, lehen egon zan, oindala 30 urte egon zan kultu hori, oin berriz hasi da indartzen, hemen inguruan. Beste toki batzutan beti hon izen da, baina hemen inguruan bai ikusten da berriz datorrela... Orduan, bizi izan da etapa bat, bai izan dena osasuna hilotuta, ez berez, kirola osasunantzat gauza honenetariko bat izan da. Bai, eta imprescindiblia. Kirola beharrezkoa da egunerokoan? Kirola bai, eta batez be indarreko ariketak eta edade danetan. Eta aurrera begira bez, nagusi itxe horretara begira, laguntzen dau kirolak. Asko, azkenean muskulua gure sartzeko
arrazoietako bat izaten da muskulua galtzen goiatzela. Bale, orduan, behintzet mantendu ero ahalik eta gutxien galtzera juten baga, hori irabazten dula. Baina bada urrats txiki bat, ez? Obsesioan eta gorputzari kultu horretan eta osasuntxo mantentzian artean. Bai, hori beti, azkenean geixegi beti da txarra, gutxiegi bai. Orduan zin da mesua apur bate kirola itxen da bien horreintzat, ez da bien itxen horreintzat be bai? Ne ustez prozesuan disfruta bida, ez da azkenean disfrutatzera etorri biza. Azkenean evoluzioa egongo da, eta gorputzak ikusi gorputzian aldaketak egongo die. Horretan obsesio hau ez hain bihar. Inbio zana da, disfrutau, prozesu horrekin disfrutau entrenatzen, eta olako entrenamentuek eta guk itxen dituen entrenamentuek eta hori albideratzen da, bez? Azkenean taldean itxen duzu, bestiekin zabitz eta horrekin disfrute maila hori altuagoa izaten da. Bale, Xabi, mila eskerre informazioa gurekin partikatziagatik. Zuei. Bekusi dugu gure saioan, debagoinean kirola egiten duen jendea egon badagoela eta ez gutxi gainera. Baina ze onura ikusten diote gorputza martxan jartzeari? Ze onura ikusten dutzazu kirolai? Lehen zauden moan, osasun mentalan dako ondo torten da, deskargaileko, eta gorputzan osasuna zainketako ondo ator. Osasun aldetik garbi dau, ez? Ona gala gorputzan dako eta osasunan dako, baina hortaz aparte sozializaiteko bai, eta gaur egun igual, ez? Bizikaren gizarte honetan da, hain azelerauta danok eta hain prisak aleku danetara pikimat deskonektaileko eta burua beste nunbaitera erugateko, zea ona dela, eskusa ona dela. Azkenean guretako osasuntxoa da eta ondo etorten da. Osasunako pentsatzen dut ona dela, eta duxe. Salud, sobre todo. Osasuna batez ere, gu orain Gazteiztik gatoz eta kostaldera heltzeko asmoa dugu. Hortaz, bidaiatzeko eta esperientzia berriak bizi izateko aukera ematen dizu. Hombre, energia kanalizaileko oso bide ona da, egokisa, osasun mantentzeko. Ez da, niko nura asko ikustetxat, bere neurrixan iten bada. Baue guztiak entzun da, kirola egiteko gogoa sartu bazaizue, aholku hauek eman dizkigute atlonetik hasi berrien dako. Zualdin bazea pertsona ez dutuna inoiz zin kirola, eta hasi nahi baezu, zorionak, hasi, eta nik uste ez dauki beldurrik, ez dauki presiorik endu askotan ditugu bai aurre iritziak, ez? Festetin izin, ze pentsatuko dute, eske igual txarra izango da, utzi du hori dena ale batea, jarrizu lehenengo pertsonan, ez? Zenda zure helburua zehatik nahi zu hasi, kirola egiten, eta nik uste dela garrantzitsua aukeratzea pixkat gustatuko zaizun, zu komoda egongo zean jarduera bat, kirol bat. Hau da, nahi ez gustatzen korritea, eta beti gorrotatu izan bait, eske ez zertan hasi beharko egiten badaude, beste milaka jarduera, gorputza muitzeko eta jarduera fisikoa egiteko, eta seguraski gai gustatuko zaizkit, komoda egongo naiz, eta azkenan zu hasten batzea jarduera batean gustatzen zaizula eta komoda bat zaudela, txikimendu hartzea erresago izango da. Ez dozea gustatzen esanakoak korritea, eske ezaziko, eske bi egunetan utziko ez. Eta gero bai, ez daukitzeko beldurrik galetzeko jendeai eskatu laguntza, nik askotan ez dut igual gimnasioetan darrela, eske ez dakit dona funtzionatzen duen makina honek eta ez diot galetu nahi nolekin molestar monitoreari, hortako dago monitorea, hori ez bere lana, zuri azaldu, zuri hori, beldurrik gabe, presioik gabe, hasteko, galdetzeko, topatzeko, probatzeko, jarduera fisiko ezberdinak, azkenan, probatuz eta seguro egongo dela jardueraren bat gustatuko zaiona, hartuko dela trukilloa eta pixkanaka hasiko dela eta hartuko dela gustua. Hementxe bukatuko dugu gaurko saioa, gure inguruko errealitatea hobeto ulertzen laguntza da gure helburua, eta espero dugu gaurkoan hoixe lortu izana. Ari gara urrengoa prestatzen, eta laizter etorriko gara datu gehiagorekin. Urrengora arte.